Trinidad de Kuartango dantzatzeko bi pausu besterik ez dituzu ikasi behar. Kuartango eta bueltak. Has gaitezen kuartango pausua ikasten. Kuartango pausuaren oinarria honetan datza. Eskumako oina aurrera eramango dugu. Eta jarraian ezkerrekoa. Eskumakoa berriz eta ezkerrekoa. Bi oinak tartekatuz joango gara. Salto baten bitartez. Oinarri hau mantenduz, aldaketa bi kolpeetan egingo dugu. Atzeko oina lehenago apoiatuz. Atzekoa aurrekoa. Eta atzekoa aurrekoa. Eta atzekoa aurrekoa. Atzekoa aurrekoa. Atzekoa aurrekoa. Oraingoan bi kolpeetan egin beharrean 3 kolpeetan egingo dugu. Atzekoa aurrekoa eta atzekoa. Bestearekin atzekoa aurrekoa atzekoa. Bestearekin atzekoa atzekoa. Bestearekin atzekoa aurrekoa atzekoa. Bestearekin atzekoa aurrekoa atzekoa. Bestearekin atzekoa aurrekoa atzekoa. Eta bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Pixkat azkarrago egin dezagun orain. Prest? Bat, bi, hiru. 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 Zoragarri, eman diezaiogun orain estilo pixkat pausuari. Honetarako puntetan egingo dugu. Bat, bi, hiru. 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 Primeran, gogoratu kolpe fuertea aurreko pausuan zenbatuko dugula, eskuma edo ezkerrarekin. Eskumarekin hasita 8 zenbatuko ditugu. Eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta 8. Primeran, berriz 8 kuartango lekuan. Eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, 8. Kuartango pausua ondo barneratzeko hurrengoko ariketa proposatzen dizuegu. Lekuan 8 kuartango egin eta gero, pausua mantenduz gelatik aske mugitzea. Adibidez, eskumara mugitzen hastea, gero ezkerretara, eta aurrera eta atzera mugitzea ere. Gogoratu, pausua beti mantendu behar dela. Modu honetan, kuartango pausua guztiz kontrolatuta edukiko dugu. Egin ditzagun 8 kuartango lekuan eta gero aske mugitu. Eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, 8 eta aske bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, eskuma, ezkerra, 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 eskuma, ezkerra. Praktikatze hau ondo datorkigu Trinidad de Kuartango dantzarako. Momentu jakin batean aurrean izango dugun pertsonaren inguruan dantzatu beharko dugulako.
Honela, 8 kuartango lekuan eta beste 8 kuartango inguratzeko erabiliko ditugu. 5, 6, 7, 8 inguratu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oso garrantzitsua da beste pertsona inguratzen dugun bitartean kuartangoko pausua ondo mantentzea eta beste pertsonari begira dantzatzea. Egin dezagun 8 kuartango lekuan eta 8 kuartango inguratzeko. Prest, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 inguratu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beste behin 8 lekuan 8 inguratzeko. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 inguratu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bukatzeko, dantza honetan 1 edo 2 zenbakia izan zaitezke. 1 zenbakia izan ezkero, pausu hau egiterakoan eskuak gerrian kokatuko dituzu. 2 zenbakia izatekotan, aldiz, eskuak gora igoko dituzu pausu hau egiterakoan. Hau da, 1 eta 2 zenbakien arteko desberdintasuna. Dantza honen pausuak ikasten bukatzeko, bigarren eta azkenengo pausua ikasiko dugu orain. Bueltak. Pausuaren izenak dion bezala, bueltak emango ditugu. 3 buelta hain zuzen. Lehenagokoa, eskumara emango dugu. Bigarrena, ezkerrera. Eta 3. eta azkena, eskumara berriz. Errepika ditzagun 3 buelta hauek. Eskumara, ezkerrera, eta eskumara.